Gaurkoan txalakari. Arratsaldeon, ni Pako Aristi naiz, eta zer naiz ni? Idazlea, euskalduna, kazetaria, gidoilaria eta musikoa. Hortxe utziko du. Nere burua. Nik izan nuke sortzailea naizela, txikitatik izan naiz, nahiko sortzailea, txikitan fantasiosoa, deitzen zitzaigun guri, gero ulertu genuen bizitzarako oso garrantzitsua zela, sortzaile izatea, arazoak gainditzeko eta bar. Eta nire sormenari ni beti saiatu naiz irten bideak aurkitzen. Barruan, estanda egiten zuen indar bat zelako. Eta horren, nik aurkitu nuen bidea, egokina nire talentuarentzako idaztea izan da. Eta idaztea genero asko, gauza diferente asko. Sariak gaztetan ilusio ematen dute, gero nire ilusio hori bat ez diate eman ondorengo sariek. Ematen dutena da, diru bat, pixka bat denbora izan dezazun, edo denbora batean lanik har dezazun, zure proiektu berriak egiteko. Hori, sariek hori ematen dute. Arnasa ekonomiko bat, gu ontara dedikatzen garenok, ibiltzen gara, ondo bizi gara, baina beti ez du xamar, arnasa hartu ez hartu. Olako sari batek, ematen dizu, denboraldi baterako arnasa. Eta erosotasun bat lana lasai egiteko. Bueno, ni liburu klase asko egin ditut, lehen gehiago fikzioa, novelak eta narrazio eta bar, poesia ere idatzi dut, eta azken aldi honetan artikulu bildumak atera ditut, eta saiakera batzuk egin ditut. Orduan ez dakit, ni idazle bezala evoluzionatzen ni joan moduan, ni uste du nire irakurle batzuk ere ari direla evoluzionatzen. Eta nire norabide hortan evoluzionatu ez dutenak, igual abandonatu ingo zuten nire ibilbidea. Nik idazten dut azken urte hauetan gogoeta egiteko, gauza aztertzeko, ikertzeko, ulertzeko, ze gertatzen den munduan, esate igual asko litzake, baina behintzat Euskal Herrian, gure kulturarekin, gure historiarekin, gure hizkuntzarekin, gure politikarekin. Ni uste ni irakurtzen hauena dala gauza jakin nahi dituen persona bat, gauza kuestionatzen dituen persona bat, da iristen zaizkion mezu ofizialekin asetzen ez den persona bat. Helburu bikoitza izaten da. Nahi dizu, zuk barruan daukazun mundu bat atera, edo gauza ikusteko modu bat atera, ideiak, historiak, zu bizitzan ulertzen ari zaren gauza horiek agertu nahi izaten dituzu. Eta gero, helburua, ni uste idazle ororentzat dela iristea norbaiten gana, irakurle tipo baten gana, jende baten gana. Ez da onanismoa, idazte ez da onanismoa egitea da, norbaitentzat, idaztea da norbaitentzat idaztea. Helburu bikoitza hori izaten da. Zuk, zure barrua isladatu, testu batzuetan, eta gero testu hori norbaiten esku utzi. Horrek behartzen zaitu, idazteko orduan exigente izatea, bai testuari ematen diozun forman, eta baita ere, pentsatuz testu hori gero jasoko duenarengan. Orduan, ni saiatzen naiz, ez egiten oso estilo barrokoa, bihurria, semantikoki zaila. Saiatzen naiz, trabarik ez jartzen, irakurleari, baina simplifikatu gabe, nire barne mundu hori ere simplifikatu gabe. Bi helburu horiekin egiten duenik batez ere lana. Bai, irakurle batzuek bai, inkluso kontra dauden irakurle batzuk ere identifikatuko liateke nire gaiekin. Gogoeta egiten dut, baina baita ere, batez azken 3 liburuetan egin dut alako saiakeran finkatuta dagoen trilogia bat ezala. Benito Lertxundiri buruzko plaster bat izan du Benito, beste independentzen paperak eta orain aurkeztu dut Euskarari Sobarak. Gogoetaz aparte nik beti kazetaria naiz ni, informazioz, kazetaritza egin duen, orduan, zehatzen naiz nire testuetan datuak ematen. Datuak, anekdota kontatzen, nolabait esanguratsuak izan litezkeen egoera batzuek planteatzen eta bar. Eta orduan, posible da nik emandako datuekin
irakurleek beste irakurketa bat egitea nire gauzei, baina hori ja bere esku uzten dut. Liburu hori da kezka, funtsezko kezka batetik sortu ba. Nik nire sormelana euskaraz egin dut, euskara izan da nire tresna, modu natural batean, hartu nuena, gaztetan, artean halako poso ideologiko handirik ez neukanean, modu natural batean, eta niri gustatzen zitzaizkian euskarazko liburuak eta jarraituz, euskara hartu nuen. Gero, urten poderioz ikusi dut hizkuntza honen egoera oso txarra dela hemen, bere lurraldean minorizatua dagoela, traba asko jartzen zaizkiola, eta desoreka egoera batean bizi dela espainolarekiko, Euskal Herrian, eta, frantzian frantsesarekiko. Orduan, nik nahi nuen ulertu zergatik iritsi den hizkuntza bat egoera horretara. Zeinek izan duen horren errua, zeinek izan duen ardura, euskaldunok izan dugun, edo norbaitek guri inposatu egin digun, planifikatu egin digun, estrategikoki gure hizkuntzaren minorizazio hori. Ikertzen hasi nintzen. Euskarago, deputapena bere lurraldean, ulertu nuen historia irakurriz lehen euskara hizkuntza global bat zela, Euskal Herri osoan, Nafarroako erresuma deitzen zen Euskal Herrietan, hizkuntza globala zen, lurralde osoan hitz egiten zena, orain da hizkuntza fokala, punto, zehaz batzutan bakarri hitz egiten dena, hor galera bat izan du hizkuntza horrek. Eta nik ulertu nahi nuen zergatik eman den galera hori, eta hori izan zen abia puntua. Euskaraz sortu eztan, ze sorkuntza lan ikusi nahiko zenuke etorkizunean? Nik uste dut euskal kulturan gauza gehientsunak. Eginda daudela, nik biltzen naiz hor munduan zehar batzutan, eta nik dut ikusten. Beste munduan eginda dauduen gauzetatik euskal kulturan egin gabe daudenik. Musika klasikoa gustatzen zen niri asko. Igual gustatuko litzaidake euskal sopranoak, tenorrak eta hola grabazio gehiago egitea. Zerbait esatekotan hori. Gaur esan dute, emaitzak atera dituztenean Durango 120.000 persona izan direla ferian. 120.000 persona, gu hemen jainko txiki batzuen moduan, ibiltzen gara egunotan, hala tratatzen gaituzte. Nola bizi zara zu zure egunerokotasunean ekonomikoki?